Lau aste daramatate greba mugagabean Gipuzkoako zahar-etxeetako langileek eta gaur ostiralero moduan manifestazio egin dute Donostiako Egi auzoan. Jakina denez, Espainiako lan erreforma aplikatu nahi diete eta horrek kalte handiak ekarriko lizkieke uztailetik aurrera. Hori dela eta negoziazio maila zabaldu zuten duela hilabete batzuk, baina oraindik ez dute akordiorik eskuratu patronalarekin. Horregatik, hitzarmen probintziala sinatzeko eskatu die ELA sindikatuak Lares eta Adegiri. Eskatzen diogu, bai Lares eta Adegiri benetan jarri itezela mailean eta sinatu ezatela hitzarmen probintziala behar da bezalakoa eta gero hitzarmen hori enpresa bakoitzean erreferendatu reforma laboralak esaten duen bezala. Hala eta guztiz ere, sindikatuak balorazio baikorra egin du grebaren inguruan eta erresidentzia guztiek akordioa sinatu arte borrokan jarraituko dutela ohartarazi dute. Greba oso arrakastatsua izaten ari da, margen gutxi dugu minimoekin eta margen guztiak greban dago, 13 zentro dira, potente gaude, eta esan nahi duguna da gero eta gehiago direla erresidentzia sinatzen ari direnak akordioa, aurrera jarraituko dugu, garbi dakagu ez dugula bukatuko greba hau, azkeneko erresidentziak akordioa sinatu arte.